audio tuning jarri diote izena ni nere invento nei. Bueno, pixkat, konparazio egin ez kotxien munduan erabiltzen dana. Ez kotxean tuniatzea zer da, ba, norberaren kotxea hartu eta bere gustora jartzea, ez da? Horren nik elektronikan egin detena, bueno, beti ibili naiz soinu munduan, eta aparatuek ere soinu aparatua dira, eta hain izan dudana da, aparatu analogikoak, denak dira analogikoak, hartu eta nere gustora jarri, ezta? Ze, bueno, beti iruditu zait direla, bueno, txikiak eta zerratik audio tuning. Bueno, hemen dakozue arrazki honetan aparatuak lehen izaten ziren porta handiak, botoia handiak, berez teknologia zarragoa zan eta egia esan da katxarragoek ba pisatzen dute pilo bat eta gaur egun ba manejatu ezinekoa dira, ezta? Baino inok ezin du ukatu ba bere xarma badukatela botoia handiak eta beintzat oso polita badirela, ezta? Hau galdu zan eta orain gaude beste fase batetan nun dena egiten da txikiagoa, ez bakarrik arrazoi praktikoengatik pisuarena eta abar, baizik eta baita ere, bueno, obsolescencia programada delako hori, pixka bat uste dut saiatzen direla bitatzen gu gauza konpontzea, ezta? Orduan gero eta saiagoa da gauza konpontzea. Hori aparatu analogikoarekin ba ez da gertatzen, ezta? Lehen soinu mailak ziren handiak, aparatuak bueno, ziren holako analogikoak, hauek dena daude ja ez dira erabiltzen. Hauek saltzea ere oso zaila da. Naiz eta oso aparatu kalitate honekoak izan eta orrun, bueno, audio tuning nik izan nun, bueno, katxarro hauek inbera ditut errekuperatu eta erabili, baino nire modura, ezta? Hor aurreko diapositiban ikusi dugu aparatu hau. Hau da delay bat, eko bat erabiltzen dana soinuan eta oso kalitate honekoa da. Baino nei ez hitze gustatzen, ba bueno, botoi txikiak oso txikia direlako eta orrun ba bueno, pentsatu nuen sartzea kutxa handi batetan, botoi handiekin, hau da etxe berri bat egitea aparatu horrentzeko, ezta? Orduan, hau da gure lehen biktima, hori ikusten da zirkuitu elektronikoa, oso simplea da, dauke integrado batzuk, eta hau dira kondensadoreak, aparatu zarretan kondensadoreak nahiko sufritzen dute asko eta gastatzen dira, ez da, orduan komeni da, ba, hauek aldatzea, kondensadoreak aldatu eta zikatu egiten dira, hauek elektrolitikoa dira, barroan daukate likido bat eta zikatzen da denboraren poderioz, orduan, komenia aldatzea. Zenbait hobekuntza egin diot, hobekuntza beti nire ikuspuntutik, ez da? Aparatuari eta, bueno, basikoki, ere naiz sartuko asunto teknikoan sakonago, baino batez ere konektuz kondensadoreak aldatu. Bueno, gero, hurrengo fasea da, ja, pentsatzea gu aparatuan nolakoa nahi dugu esatea, ez da? Bueno, ba, horre ikusi duguna aparatu horrei, horrek ez dauka, honek ez dauka inun markatzen, ez du markatzen inun seinalaren intensitatea, ez da? Eta horren behar genuen zehozer markatzen duena intensitatea, pentsatu genuen jartzea ba, bumetro bat, hau zulo hau da, bumetro bat, horratzeko bumetro bat jartzeko, eta aparatu horrek zeuzken botoi txiki horiek, orain botoi handiak dira, gehitu dizkiogu batzuk, adibidez hemen dago atenuadore bat, irteerarako atenuadore bat, lehen ez zegoena, sarrerako atenuadore ere badauka, eta bentsat daukena da oso itxura handiagoa, edo nire gustorako bentsat politxagoa, ez da. Hau da lehen egon aiz batzuekin hori hitz egiten botoi handi honetaz, honek baditu 8-9 zentimetro, oso zaila da, lortzean horbaitek egiten badu, 3D horietako impresora batekin. Bueno, hau da nik eman nione itxura, aparatu honei, hori ikusten duzue, lehen atera dugun zirkuitoa hemen dago, transformadorea urrutiratu dut, ze aparatu originala zeuken zarata asko. Badakizue, transformadoreak kanpo elektromagnetiko oso handia eukitzen dute, batez ere hauek, zarrak, eta horren komeni da urruntzea, ez?
eta urrundu dugu, kajan jarri dugu urrunago, eta egia esan da, mejoratu du kalidade, soinu kalidadea. Hau, zirkuito hau, hemen daude konektoreak, irtera eta sarrera eta irterakoak, eta transformadore batek bidez, ba, balaztatu egin dugu, edo balantzeatu egin dugu, ezta? Hori ere, mejora txiki bat indioguna, lehengo zirkuituari, ze hori etzeuken olakorik. Bueno, hau da, lehengo itxura, aparatuarena, eta hau da, horrein gelditu dana, ezta? Nire gustorako, ba, bueno, gehi okupatzen du, egia da, gehi okupatzen duela, eta lehen baino pixu pixka gehiago dauke, baina, bueno, hau eukitzea edo hori eukitzea niri gusto gehi ematen dit, hau, gauza personala da, eta batzuk ez dute oso praktikoa ikusiko, baina niri gustatzen zait dau, hau dut tuning, ez da? Kotxe bat, BMW bat, igual izan daike munduko gozeik onena, baina nirea bada, berarekin initzen dut nahi dudana, eta pintatzen dut nahi dudan kolore. Eta hori da nikin dudana, ez da? Hemen daude, bueno, beste aparatu batzuk, baita ere audio tuning egin dut, hau zan TAC markako mai bat, hau eia denak desegitena dira, bota egiten dira, eta ez dira oso zaila da saltzea, orduan, horitago kanal bakoitzak, olako bat da, eta, bueno, hau aprobetsatuz, ba, moztu eta prestatu eta kaja batetan sartu dut, baita ere, ba, bumetro batekin, pixkate markatzeko, ze kanalak berak ez dauka, ez da, bakarrik dauke pikometro bat hemen, baina ez da nahikoa ikusteko irteerako seinala, ez da, orduan, bueno, hori da hartzen duen itxura. Hau da beste mai bat, Sony markako mai bat, oso kalidade honekoa dira, gaur egun mai digitalak segurazki ez daukate olago kalidadea, baina maia hoek nola diren oso pizutxuak eta volumen handikoak, ba, kentzen ari dira eta gehienak destripatzen ari dira. Horrela, hemen ikusten duzue, hau da akualizadorea eta hemen prebioa, ba, hemen daude. Desarmatuta eta hemen daudeia kaja batetan sartuta eta beste, bueno, beste itxura bat eman da. Hau ere, ba, bueno, kompresore bat, DBX markakoa, eta niko nahi, hau oso kompresore ona da, gaur egun ere erabiltzen da, baina dauke faio bi nire gustorako, eta bata da, botoiak dira oso txikiak, eta manejatzeko oso inkomodoa dira. Pixka bat ikutzen desunean asko aldatzen da soinua, eta, bueno, ez zai gustatzen horregatik. Eta gero, konexioak, atzietik dauzken konexioak, dena dira jak formatuan, eta oso ahulak, zuzenean soldeatuta daude, zirkuito impresora eta apurtzen dira begirada batekin. Aparatu gehienak, nahi eta hierrara konpuntzera etortzen diren aparatu gehienak, izaten dute fai hori, ba, atzeko konexioak apurtuta. Horren ba, inuena izan zen kaja handi batetan sartu, baita ere bumetrokin, botoia handiak, eta atzetik dauke salida entrada eta sarrera eta irteera Canon formatuan, eta jak formatuan ere bai, pixkate, bueno, beste aukera gehioen bateko ez da. Bueno, errabintak, hemen ez dago inungo sekretorik, elektronikara hiltzen diran errabinta estandarrak, kontutan hartu behar da, inber da mekanizazio bat, eta mekanizazioa da akaso lan ikastunena ez da, kaja mekaniko bat hartu behar da, moztu behar da, zuluak inber dira, zuluak oso handiak, batzuk oita amabi, oita amasei, oita amalau milimetrokoak, eta behar da alde horzatik material pixka berezia, niretzako berezia, seguramente hor betalean ibiltzen zaretenak zuentzako erresa da, ez da. Baina, bueno, polimetroa, herramienta normala, talador bertikal bat, kaladora, eta abar, ez dago hemen. Hau da hardwarea erabiltzen duguna, kaja metalikoak, hau internetetik erosi daitezke, edo egin daitezke ere, ze azken finean bakarri dira lau txapa atorniatuta. Ez dut, ez dauka ni lagunik, hori ingo dinarik, momentuz nik Inglaterratik erosten dut, baina motoiak, bakoitzarek bere guztokoak, nahi guztetan eskira handiagoak, bumetroak handiak, nahi guztetan egiten handia. Hau edo, azak edo kirtenak ero hemen jartzen direnak,
erramintarik importantena, bueno, hau edia eskema elektronikoak, elektronika pixka bat jakin behar da, nien naiz inungo genio bat elektronikan, dena modu autodidaktan ikasitakoa naiz, eta, bueno, bakarrik jakin behar da, elektronika pixka bat eskemak ulertzeko beste. Baldimak ez hemen zer gertatzen ari dan, eta nun hartu, eta nun kendu seinala, eta abar, erresa da, ez da asko jakin behar, eta elektronika ezagupen minimoa dituenak, hau ulertuko luke. Bueno, eta hau da erramintarik importantena, hau ez badauko zue, ez zaitez sartu honetan, ze oso zaila da. Zaila da, pazientzia egitea eta pausoka jutea eta gauza poliki egitea. Horra, dijarri du pazientzia, ze irutzen zaite erraminta importantea dela. Bueno, licentziarik, nire aparatuak ez dauko licentziarik, hemen esaten duen moduan, ez dago inungo babesik ez dauko, eta horren bakarrik, bueno, usten dugu sarean jartzen dugu, norbaitek nahi badu kopiatu eta erabili, libre da, denetarako, eta bakarrik, bueno, ba, gustatuko litzaiguke, aitortzea, aitorea zein dan, eta abar, ez da, baina, bueno, nire aparatuak ez daukate inungo licentziarik, ez dira nire diseinuak berez, naiz eta badaukate elektronikoki nola baiteko aldakuntzak eta hobekuntzak nire ustez, baina bueno, ez daukate inungo asmorik horretaz bizitzeko ere, beraz, debalde hartzen dut eta debalde ematen dut, baita ere. Nire kontaktua, norbaitek nahi badu, bakarrik esan, baita ere, bueno, aparatu guzti hauek hemen ikusi dituzuenak eta gehiago ere, urrengo hilabetean, Bilbon ospatzen den Maker Faire edo azoka horretan egongo direla, nahi baduzu etorri probatzeko ere aukera egongo da, eta ikusteko nola sonatzen duten, eta besterik ez. Badago, prinsipioz euskeraz bakarrik egingo nuke, baina, bueno, ez daukat problemarik, erderaz baldin badaude galderaek edo, gero aparte erantzuko dituzke, bale? Erabiltzen dituzko, zuke, profesionalki erabiltzen dituzko? Ez, bai. Bai, oza, zure estudioan grabatzeko, oiek, inventuak, gero zure estudioan grabatzeko eta barra erabiltzen dituzko? Edo, diez, bai. Bai, bai, bueno, berez, helburua da erabiltzeko, aparatuak erabilgarriak egitea, ez da? Ze, lehen esan dudan modun, aparte guztena direa, ja, oain teknologia digitala, dena dago sartuta, oain soinu maiak digitala dira, eta bertan daukate dena, kompresoreak, daukate efektuak, eta dena, ez da? Horren, aparatuak, ja, eske ez dira erabiltzen, erretziratzen ari dira, eta nire helburua esan erabiltzea, eta bai, aparatu erabiltzen duran hauek, dire, onak, kalitate honekoak, eta nik estudioan grabazioetan erabiltzen ditut bai, estudioan.